Kaixo egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Amaia Martínez Pantoja, Piparrik elkarteko kidea, eta bestetik Gurutze Santxo, Sustraiak erakuntza elkarteko kidea ere. Besterik gabe, has gaitezen orain gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. Gaurkoa bezalako egun batean, baina 1957an Henry Ford, Amerikako Estatu Batuetako Ford auto enpresaren sortzailea hil egin zen. Bestalde, 1956ko apirilaren 7an, Espainiak eta Marokok adierazpen bat sinatu zuten Marokoren independentziarako. Gaurko egunean, baina 1958an, Osasunaren munduko erakundea sortu zen, Nazio Batuen erakundearen erakunde espezializatua. Azkenik, 2003ko apirilaren 7an, Amerikako Estatu Batuetako tropak Bagdaden bihotzean sartu ziren. Julio Anguita Parrado kazetari espainiarra hil egin zen, misil irakiar batek jota. Pasa gaitezen orain gaurko lerroburuak ikustera. Ehuntalarrogeita hemezortzi koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, aintzineko egunean, baina 21 positibo gehiago. Langabezia behera egin du Nafarroan martxoan 489 langabe gutxigo zenbatu baitituzte. Nafar Lansarek Enpleo Lansare izeneko bideo eta prestakuntza podcastak izanen dituen kanal berria abiarazitu YouTubeen duen kanalaren osagarri. Ribaforadak udal pabiloiaren eraberritzea amaitu du erabilera multifuntzionala indartzeko eta indarrean dagoen araudira egokitzeko. Apirilaren 16an, 121 errepide nazionala 11 lekutan moztuko dute. Bizilagunen segurtasuna bermatzen ez den bitartean, nazioarteko trafiko astuna A15 autobidera desbideratzea eskatzen dute alkate eta bizilagunek. Errenta aitorpena euskaraz egiteko deia egin dute aurten ere udalek eta mankomunitatek UEMarekin elkarlanean. Egungo araudia autokarabana turismoaren errealitatera egokitzea aztertzen ari da Nafarroan. Euskara bideak euskararekin gora eta gora beti kanpaina aurkeztu du. Bizi Press dokumentalaren estrenaldia eginen da apirilaren 15ean. Euskaraldiaren haritik eta 4 nafarren bizipenak ardaz harturik, Nafarroan euskarak pizten dituen sentimentuen irakurketa bat iradokitzen du. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasen azalak dio, murrizketen beste 15 eguneko luzapena aurreikusten duela Nafarroak. Sánchezek iragarri du maiatzaren 9 amaitu egingo direla zirkulaziorako mugak, geraleku ukituak eta autonomia erkidegoen arteko perimetro itxiturak. Tabernen barrualdea itxita egongo da gutxienez aste bete gehiago. Bestalde, Argedaz itxi egin dute Ingalaterra konduiari aurre egiteko. Atzotik apirilaren 19 arte herriko sarbideak foruzaingoak eta guardia zibilak kontrolatzen dituzte. Horretaz gain, langabeziak behera egin du Nafarroan, 5 hilabete igotzen egon ondoren. Langabetuen kopurua 52.497 jaitsi da, oraindik 2020ko martxoan baino 5.122 gehiago. Beste alde batetik, bera eta mugaren arteko 14 kilometroko kolak 100 kamioi harrapatu ditu. Alkateek 11 zirkulazio mozketa deitu dituzte apirilaren 16erako, ene 121 han. Gainera, Madariaga hilda, indarkeria gaitzetsi zuen etaren sortzailea. Bestalde, Bilabesako gidari bat eraso egin ondoren neurriak eskatu dituzte. Eta azkenik, garbiketen sektorean 4 eguneko greba deitu eginda. Bestalde, Diario de Navarraren arabera, geraleku ukitua eta itxiera perimetrala alarma estatuarekin batera amaituko dira maiatzaren 9an. Dena den, Nafarroak beste 15 egun luzatuko ditu aste santurako ezarritako neurriak. Gainera, Sánchezek esan du abuztuaren amaierarako 33 milioi txertatu egongo direla. Bestalde, gotorlekua giltzapean dago. Gauero, Iruñeko udaltzaingoak plazak, pasarteak, frontoiak eta parkeak itxi egiten ditu. Beste alde batetik, beste 400.000 langabe utzi ditu pandemiak urtebetean. 6.400 langilek baino gehiagok jarraitzen dute ertean Nafarroan, otsailean baino 121 gutxiago. Egun bakar batean, 15 ospitaleratu egon dira Nafarroan. Positiboak egonkortu dira, baina laguntza presioa handitu eginda. Aste honetan, 23.000 pertsonek jasoko dute txertoa.
Garak, bere aldetik, azalean dio ospitalizazioen igoerak aste zailak aurkezten dituela. Aste santuak, COVID-aren intzidentzian oraindik nabaritu ez denak, beste 152 paziente utzi ditu Osakidetzako eta Osasunbideko ospitaleetan. Progresio kezkagarri batean. Nafarroak neurri berriak iragarri ditu gaur, datuak zorrotz berrikusi ondoren. Itxialdia ezarri dute Ipar Euskal Herrian. Datozen 4 asteetan eskolak eta ezinbestekoak ez diren saltokiak itxita egongo dira Ipar Euskal Herrian eta bizilekutik 10 kilometro baino gehiago urruntzerik ez da izango. Bestalde, Alex Aranburuk bere karrerako garaipenik onena lortu zuen, itzuliaren bigarren etapa bikain irabazi baitzuen. Eta azkenik, langabeziak hazten jarraitzen du, eta martxoan 494 pertsona baino gehiago daude langabezian. Hego Euskal Herrian, martxoan, enplegu bulego publikoetan registratutako beste 494 pertsona batu egiten dira. Eta kopuru osoa, 172.508 pertsonara iristen da. Horietatik 157 emakumeak direlarik. Berriak dioenez, Jaurlaritzak Araba osoa, Gasteiz eta beste 25 udalerri itxiko ditu gaurtik. Birusaren kutsatzen intzidentzia tasaren eremu gorrian sartu den lehen herrialdea da Araba. Bestalde, Kafek eskura du Pariseko enkargu handia hasteko aukera. Frantziako hedabideek zabaldu dute, Alstornek uko egin diola aldiriko 156 tren egiteko kontratua berriz negoziatzeari, eta horrek egoera desblokeatuko luke. Horretaz gain, berriak dio konfinamendua ezarri zenetik 13.370 enplegu galdu direla Hego Euskal Herrian. Kontratu mugagabeen kopurua 2007az geroiztiko handiena delarik. Azkenik, Julen Madariaga etaren sortzailea hil eginda senperen, 88 urte zituelarik. Euskal Herria irratiaren arabera, Nafarroako gobernuak gaur erabakiko du murrizketak luzatuko dituen. Perimetroen itxiera, etxeratze agindua eta etxabizitzetan bizikidetza unitateak biltzea ezartzen duen foru dekretua 15 egunez luzatzea aurre ikusten dute. Ikusteko dago, tabernen barrualdearen itxierarekin gauza bera egingo duten edo ez. Bestalde, txertoari lotutako politikek sindemia larriagotzen dutela salatu dute. Osasunaren nazioarteko egunarekin bat eginez, Nafarroako osasun plataformak elkarretatzeetara deitu du, osasun zentroen aurrean. Txertoak pertsona guztientzat eskatu dituzte, eta patenteak ken ditzatela. Azkenik, esne bilketa kanpaina eginen du Zaporeak elkarteak larun batean. Iruñeko eta Entsoaingo BM supermerkatuetan eginen dute bilketa. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldia. Gaur eguraldiak hobetzera egingo du. Eguzkia jaun eta jabe izango da, nahiz eta mendebaldeko toki batzuetan altxatzea gehiago kostatuko zaion. Goizean goiz hotz egingo du ia edonon, batez ere ekialdean, non egun sentitik jada hodei gutxi izango den zeruan. Temperatura maksimoak igotzen hasiko dira eta 13 eta 14 graduren bueltan kokatuko dira. Ipar ekialdeko haize fina ibiliko da ere. Ostegunean berriz, nabarmen igoko da temperatura. Hego ekialdeko haizea ibiliko da eta horri esker temperatura 20 gradura helduko da leku gehienetan. Egunaren lehen partean hodei gutxi izango dugu zeruan. Araba eta Nafarroa hegoaldeko zenbait lekutan izan ezik. Horietan, behe hodeiak eta lainoa sortuko dira eta kosta egingo zaie desagertzea. Arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeitza ugarituz joango da, batez ere hegoaldean. Baliteke zaparrada isolaturen bat botatzea ere Arabako hegoaldean egunaren azken orduetan. Kaixo gurutze, zer modu zaude? Egunon ongi eta zuek. Opa, oso ondo, mila esker. Eta mila esker elkarrizketa hau eskaintzagatik, hori esan beharreko lehen gauza bai. Eta, bueno, zera, elkarrizketa honen zergatia, zera, pasaden martxoaren 25ean, hainbat elkartek, Katakraken, Alde Zaharreko Katakraken, manifestu bat aurkeztu zenutela Nafarroako parke eolikoen eta eguzki plaken proiektuen aurka, ezta? Beraz, galdetu behar dizuan lehenengo gauza da, manifestu honen zergatia eta ea manifestu horretan zer aldarrikatzen duzuen. Hori da, manifestu honen zergatia da, gaur-gaurko Nafarroan mahai gainean hainbat poligono eoliko eta poligono fotovoltaiko martxan daudela, proiektu pribatuak direnak, nolabait inolako ordenik gabe
sartutako eskaerak direla Nafarroako gobernuan, eta orduan aurkeztu genuen manifestuan aldarrikatzen duguna, bi gauza dira. Batetik, energia berriztagarriak beharrezkoak diren momentu honetan, hori modu planifikatu batean egiteko eskaera Nafarroako gobernuari, parte hartze sozial batekin egiteko eskaera, eta bestetik hori egin bitartean, mahai gainean dauden proiektu guztien moratoria edo geldiaraztea, modu ordenatuago batean. Beste egunen, ez dakit badakizun, baina Agoitz Irazokiri egin genion elkarrizketa, Endara Bizirik taldeko kideari, eta nik pertsonalki gai honi buruz holan sakonki egiten dudan lehenengo aldia da, eta galdetu nahi nizun, klaro, nik zuen manifestua irakurri dut, ezta? Eta orduan badakit zer planteatzen duzuen. Nire galdera da hori, iruditu alduela, energia berriztagarriak onak direla, bai edo bai, ezta? Baina zuek, klaro, planteatzen duzuena da, konponbidea ez dela bakarrik energia berriztagarriak ezartzea, baizik eta beste arlo askotan ere, ez da, aldaketa integral bat egitea. Beraz, zein aldaketa eta zein arlotan egin behar da energia berriztagarriak ezartzea erabilgarria benetan izateko? Bai, hori da, guk hasieratik esan dugu energia berriztagarrien aldekoak garela, bai, baino ez horrela, orduan, saiatuko naiz gehiegi ez luzatzen hau azaltzeko, ez horrela zergatik, batetik elektrizitatea garraiatzen dugunean, garraioan elektrizitate horren 100% galtzen delako. Orduan horrek zer esan nahi du, hitz egiten ari gara energia berriztagarriei buruz, baino ere energiaren eraginkortasunari buruz, eraginkortasunak esan nahiko luke ere, saiatzeak kontsumitzen den lekuetatik ahalik eta gertuen ekoiztea, 100% horren galerazteko nolabait ere ez. Orduan, egin behar den lehenengo gauza da, hausnarketa bat, ikusi non diren kontsumo toki nagusiak, eta hori argi dago, hiriguneak, poligonoak eta hortik ahalik eta gertuen ekoiztu beharko litzateke energia. Hori batetik, gero bestalde batetik, energia berriztagarriak bai, baina guk ere argi daukagu, trantsizio energetikoa ditzen diogun honi, trantsizio teknologiko huts batek ez gaituela salbatuko. Gaituela salbatuko zen nahi dut, erabiltzen den argudioa, eta horrela da, klima larrialdian gaude, grado bat eta erdi baino gehiagoko muga ezin dugu gainditu, 2030 hor dago, eta lehenago zerbait egin behar da. Baina argi dago, trantsizio energetiko edo trantsizio teknologiko hutsak ez gaituela salbatuko. Behar dugu trantsizio ekosozial bat. Eta horrek esan nahi du, batetik, gure material eta energi kontsumoak murriztu behar ditugu, bai, ala bai, ez dago beste aukeran. Besteak beste, energi berriztagarriak sortzeko ere behar direlako materialak, mineral bereziak, hemen ez daudenak, eta horrek ere beste leku batzuetan menaren gaineko inpaktua dauka, eta menaren gainean, baizik eta gizartearengan ere bai. Orduan, egin behar dugu, hausnarketa global bat, lehenengoan ere ateratzen, aste honetan uste dut, hori, autoelektriko ezin dugu adibidez, ditugun auto guztiak autoelektrikoengatik ordezkatu eta kitxo. Eta ezinezkoa da materialki ere. Fisikoki mugabatzen ditugulako, planeta batean bizi garelako, ez? Orduan, dugu trantsizio ekosozial bat, ikuspegi poliedriko bat daukana, eta nolabait proposamen poliedrikoak eta hausnarketa global bat egiten duena. Energi berriztagarriak bai, baiet eta beharko ditugu, bai iniziatiba publikokoak, pribatuzioak, eta dago, baina ikusi behar da, non eta nola. Eta guk ikusten duguna, hemen ez dagoela inolako planteamenturik, baizik eta enpresa pribatuek egiten dituzten proposamenen arabera, bai, behar da pixka bat, ez behar da plangintza bat, behar da tokian, alternatiba horiek eraikitzen hasi, eta nondik administraziotik, ez, eraikin publiko teiatu piloa ditu, komunitate energetikoak hasi gara, zerbait, esperientzia pilotoak eta hor geratzen gara, eta horretan aurreratu behar dugu, eta makroproiektu hauek, ez gaituzte salbatuko. Jakin badakigu ere, Nafarroan ekoizten den energie guztiaren, kontu gehia besterik ez dela elektrizitatea, eta gaur batzuetan energia berriztagarria Nafarroan saldu egiten da. Hitz egiten da, elektrizitatu behar dela sistema guztiak, eta orduan beharko dugu elektrizitate gehiago eta berriztagarria, bai. Jakin badakigu ere, energia guztiaren
merkatu handiena edo kontsumo gehiena garraioan ematen dela. Da, elektrifikatu gaur-gaurkoz badakigu, hegazkinak kamiak distantzia luzeak egiten dituztenak, ezin dira elektrifikatu. Orduan, beste ereduak behar ditugu, energia, baino bai garraioan, bai elikaduran eta gizarte arlo guztietan benetako aldaketa bat egin nahi badugu eta benetan aurre egin nahi dugu, benetan daukagun hori, ez? Klima aldaketa, baina, bueno, klima aldaketa eta klima aldaketa sustatzen da krisi ekologikoaren barruan eta krisikaren ezenean ezin duguna da suntsitu beste gune batzuk zerioan ere krisian dago. Bai egin dago, baina modu planifikatu eta ordenatu batean. Larri gabiltzala, bai, lehenago hasia egiten argi dago, ez dago zalantzarik, baina ardura baina erakunde ardura maila handiagoa. Guk eskatzen duguna da esku hartzea, gaur-gaurkoz mahai gainean daudenak geldiaraztea, bai geldiaraztea eta lanean hastea, benetan lanean hastea eta esku hartzea. Zera, Gurutze, manifestu honetan ere planteatzen duzue, orain aipatu duzun aldaketa horrek demokratikoa izan behar duela, ezta? Zera, demokratikoa izateko guztiek parte hartu behar badugu, kontzientzia maila handia eduki behar da. Gizartean gaur egun honekiko kontzientzia maila zein dela, uste duzu? Bueno, nik ikusten dut geroz eta kontzientzia maila altua dagoela, batuz ere gazteen artean, eta hori ikusten da, hor daude mugimenduak dira, Fridays for Future, Extinction Rebellion, hainbat mugimendu sortzen ari dira, geroz eta kontzientzia maila handiago dago. Baina, bueno, horretan lan egin behar da, eta nik uste batez ere lan egin behar da, datu errealak eta realitatea aurkeztu. Nik sentsazioa daukat, batzutan, teknologiaren jaungoikoaren izenean ematen ari den mezua dela, teknologiarekin dena salbatuko dugula eta oso ongi dago ikertzea, oso ongi dago gauza berriak aurkitzea, baina horren bakarrik ez du balio. Ezin dugu teknologiaren jaungoikoa hor jarri, gizarte bezala badugu gure boterea eta aldaketa. Eta, koronavirusarekin ikusi da, batean nola benetan borondatea baldin badago, gai garen, gizartean aldaketak azkar batean martxan jartzeko edo abiarazteko. Orduan horretarako benetan sinestu behar du administrazioak, politikoek sinestu behar dute horretan, eta neurriak jarri, baino argi esan zein den errealitatea eta zein diren konponbideak. Eta enpresen men egon, eta aukera ikuste bintzat, orain dela urte batzuk, baino hobeki gaudela zentzu hortan, zer badirudi orain orokorrean badagola konsensu bat, klima aldaketa onartzen dutenak, ez? Garai batean klima aldaketaren negazionistak zirenak, orain berriztagarriak gertatzen dituzte. Baina badugu puntu bat ados gaude. Klima aldaketa badago, eta hemen dago. Nola egingo diogu aurre? Gauza bada, kapitalismo berdearen hildoak, eta hildo daude, ikusi beharko dugu ze neurrirekin aurre egiten diogu. Baina behintzat, adostasun bat badugu. Eta ez da gutxi. Eta zera Gurutze, aurrekoan esan dizut Agoitz Iratokiekin, Endarabiziko kidearekin egon ginela, berarekin hitz egiten egon ginen, berak bi aukera planteatzen zituen aldaketa klimatikoaren konponbidearekiko, ezta? Berak esaten zuen bi aukera dela. Alde batetik, jendea kontzientziatuz eta aldaketa hori guztiok batera aurrera eramanda, eta bestea zela, zoritxarrez azkenean puntu bat iristea, non guk ez ere egin ez dugun, eta aldaketa hori horrek aurpegian ematen digunez, eta obligatorioa den nolabait esateagatik. Uste duzu puntu horretara iritsiko garela guk lan egiten, nahi izan ez eta guk aldatuz, edo bapatean ja iritsiko dela beste aukerarik izan gabe? Egia esan, naiz aurre ikuspenak gai ikusten eta are gutxiago azken urteotan gauzak ainazkar aldatzen diren eta egun batetik gauzak aldatzen diren une hauetan. Uste dut bizitzen ari garen egoerak ere balio digula ispilu gisa ikusteko benetan zerbait egin behar dugula gauzak aldatzen ari direla, uste dut azken finean honen atzean dagoena dela ere balore aldaketa bat, gizartearen balore aldaketa bat. Eta, zera,
Parke eolikoen, lehen esan duzu, parke eolikoak energia berriztagarriak modu agian eroan jartzen ari direla, ez? Beste faktore batzuk kontuan hartu gabe. Beraz, honen atzean, zer uste duzu dagoela? Benetan, aldaketa klimatikoari aurre egiteko nahia edo kapitalismo hutsa eta dirua irabazteko nahia besterik ez? Zer esan, negozio aukera bat da. Ikusten ari direla, ze azkenean hori petroleoa sustatu duten enpresa asko daude orain berriztagarrien atzetik, beste negozio bat, ez? Garai batean izan zitekeen petroleoa, gero izan zen eraikuntza, orain energia da, eta, bueno, jakin behar dugu hori eguk ere erabiltzen, edo energia berriztagarri, esan nahi dut, energia berriztagarriak eta dirudi horren aurrean duela egin edo aurka egin eta energia berriztagarriak bai, baina ikusi behar da nola, norentzat, zertarako, esaten genuena, ezin dira energia berriztagarriak jarri adibidez basoetan, basoak direnean, karbono dioxido ustutegia sugatzen dituztenak eta beraz ere sustatu beharreko ekosistema klima aldaketari aurre egiteko, ez? Eta gero kontutan izan behar da, hori berriztagarrietarako behar den materialek, eta ez aukera zentzurik elektrizitatea luzeetan garraiatzea bilatzen delako, hori, elektrizitatearen kopuru handi bat. Horri buruz galdetu behar nizun orain adibidez, Lesakaren kasuan, parke eoliko bat jarri nahi dute, ez, kaserioen aldean eta Agoitziratxukiri galdetu nion, ea ze kalte eragingo dituen, argi eta garbi, bertako auzotarrak, etxeak suntsituko ditu, orain ari zara adibidez basoetan ez hartzeari buruz, orokorrean energia berriztagarriak jartzeak ez da, ze onura eta ze kalte ditu. Kalteak onurak baino gehiago dira, energia berriztagarriak beste arloetan aldaketarik egin gabe. Horrela, zaila da baloratzea, ikusi behar da kokapena. Niri adibidez, ez zaida naia bidezkoa, ezetikoa, ezin dena da adibidez, berez emankorrak diren lur batzuetan adibidez fotovoltaikoa. Janariako ez du beharrean elektrizitatea. Aizu, badugu lurraia industrializatua, baditu eraikuntzak, guazen horiek probestera, guazen teiatuetan plaka jartzera horrek ez duela inolako kalterik egiten, ez? Bueno, bai behar dira mineral batzuk eta zarezer, baina berez bertako inguruari ez dio kalterik egiten, baditugu inguru batzuk industrializatuagoak direnak, orduan ez dira behirik egin behar, ez dira, guazen horietan eta gainera horiek izaten dira kontsumo gune potenteak. Zera gurutze orain, galdera pixka bat desberdina egingo dizut. Ez dakit zure kasuan, orain esango dizudana ere entzun alduzun, baina nik askotan adibidez lagunekin hitz egin da, ez da. Nire kasuan adibidez kontzientzia hartzean ari naiz, eta esparru txikietan ez, bizimodu aldatzen saiatzen ari naiz. Kotxea erabili ordez, bizikleta erabiltzen, horrelako gauzak, ez da. Askotan, esan didate, niri, horrek ez duela, esan diate literalki, horrek ez duela ezertarako balio, ez da? Aldaketa klimatikoa egiten dutenak enpresa handiak direla. Guk bakarka, aldaketa txikiak eginda, horrek ez duela ezer suposatzen. Hau da, enpresek aldatu behar dutela, ez? Kontaminazio gehien eragiten dutenak haiek direlako. Horri buruz, zer deritzozu, ez? Aldaketa individual horrek, zuk uste duzu, eragina onura duela benetan, edo enpresek ezer aldatzen ez badute horrek ez duela ezertarako balio? Nik uste dut aldaketa individualek edo ekokeinoak duzuen aldirenak garrantzitsuak direla, zalantzari gabe, garrantzitsuak dira, baino ez dira nahikoak. Aldaketa kolektiboak behar dira. Bai? Orduan, horiek garrantzitsuak dira, lehenbiziko pausoa da, baina aldaketa kolektiboa garrantzitsuagoak dira, eta ezin dugu ere ahaztu ardura mailak. Hau da, bakoitzak norbanakoak badugu ardura gure egunerokotasunean, kudeaketa, aukeraketa egiten dugu. Zalantzarik gabe, garrantzitsua da, eta ardura badugu, ez norbanakoek. Baina ardura mailak aldatzen dira. Hau da, ez da berdina zure ardura maila edo nirea, talde politiko batena edo gobernuarena. Eta bakoitzak bere ardurak hartu behar ditu. Bakoitzari dagozkiguna, bai? Orduan, gu norbanako bezala bai, hartu behar ditugu eta ongi dago, baina bakoitzak hartu behar dituena. Pentsatzen dut ere, geroz eta pertsona gehiago ardura horiek hartu, azkenean orokorrean zuk historiari erreparatzen badiozu, berdin zaita bidezueran feminismoa egoan modan dago, edo normalean aldaketak inoiz dira etorri goitik bera, alderantziz baizik.
betik gora. Gizartea beti joan da politika baino aurrerago. Eta hori ongi dago, gizartea markatzen du. Eta orduan, kontzientzia handi bat dagoenean, arlo batean, azkenean, legeak aldatu behar dira, politikak egokitu behar dira. Honekin ere, beraz, zentzu horretan garrantzitsua da. Nahikoa ez dela, ere egia da. Baina norbait jartzen badu bere teiatuan, plaka fotovoltaikoak uzten badu, auto partikularra alde bateran partekatzen badulako, primeroan dago, ze gainera, ezin dugu azte, ingurukoengan daukan eragina ere, ez? Orduan, nik uste abiatu behar dugula bakoitza aldaketa pertsonaletik, saiatu aldaketa kolektiboak sustatzen bakoitza bere inguruan, zu talde batean baldin bat zaude, guraso elkarte bat, pertsonaletik kolektibora eta kolektibotasun horretan geroz eta gorago. Orduan, ez da nahikoa, baino ezinbestekoan ikusten baiet edo laguntzen duela baita ere. Lehen pausoa dela esan dezakegu, ez da? Bai enpresek eta bai politikari, pixka bat, gizartearen eskaeren arabera mugitzen dira askotan. Eta hori, zalantzaren gabe. Eta zera gurutze, orain pixka bat, pasaden martxoaren 25-ean aurkeztu zenuten manifestura bueltatuz, nola doa zuen borroka? Bestean, Agoitzekin hitz eginez, Lesakako kasuan, bertan jarri nahi duten parke horikoa, proiektuaren aurkezten bat, baina ez da, zuen kasuan ere, salatzen ari dituzuen parke eoliko eta eguzki plakak, proiektuak besterik ez dira, eraikitzeko asmo finkorik badago oraindik, eta hori, nola doa zuen borroka, nola ikusten duzue? Bai, begira, honetan manifestu aurkeztu genuen, zuk esan bezala martxoaren 25-ean, eta orain garen lana da, manifestu honen aldeko sinadurak edo jasotzen ari gara, eragile sozial ezberdinen aldetik, sindikatuen aldetik, partido politikoen aldetik, pixka bat, babesa eskatzen ari gara manifestu honi, eta gutxi gora bera epea jarri dugu apirilaren erdia aldera arte, babesa jasotzeko, eta gero horrekin pentsatzen dut hasiko garela ja, parlamentariekin eta holako lana egiten. Gero koordinakunde bakoitza edo plataforma bakoitza pixka bat bere aldetik lanean ari gara, proiektuak fase desberdinetan daude. Guk adibidez mahai gainean daukaguna pentsatzen definitiboa izatea ekain aldera, beste batzuk aurrerago, atzerago, koordinatzen saiatzen ari gara eta baina egia esan, proiektu piloa sartzen ari dira, abiadurarekin, azorran ja 80-tik gora proiektu dira, egunetik egunera. Pilo bat daude, pilatzen ari dira, ez da erreza, horregatik planifikazio bat eta modu ordenatu batean. Zera, sinadura horien inguruan, herritarren sinadurak ere bilatzen ari zarete, edo oraindik bakarrik instituzioen, administrazioen sinadurak, ikusleok jakin dezaten kasu horretan? Oraingoz, herritarren sinadurak ez, Mendi Federazioak badakit bat egin duela, hainbat sindikatu, partido, eta horrela. Herritarren sinadurak egia da, plataforma batzuk jaso dituzte beraien aldetik, baina denok batera, gaur-gaurko aztertzen ere ideia hori. Eta, gurutze, bukatzen joateko, elkarrizketatu guztiei, elkarrizketaren azkeneko atalean mezu libre bat, airera botatako mezu bat emateko aukera ematen diegu, beraz, hemen daukazu zure aukera, gurutze, edo zer esan nahi baduzu, orain da unea. Egia esan arrapatzen baduzu, ez dakit zer esan, baina, niretzat mezu garrantzitsua da hori, ezin dugula bakarrik teknologiaren menpe utzi transizio hau, ezin dugula ere multinazionalen esku utzi transizio ekosoziala beharrezkoa dela, horretarako gizartea izan behar duela oinarrizko ardatza eta pilak jarri behar ditugula, zeren benetan gai garrantzitsua da, krisi klimatikoa dugu, krisi ekologikoa ere, eta horrek ekarriko dizkigu ere orain daukagun krisi, osasun krisia bezalako gehiago. Batzuei urrun iruditzen zaien arren klimaldaketa, ez dela polarra, hemen ere badugula klimaldaketaren ondorioak, hemen ere baditugula klima aldaketaren ondoriozko errefuxiatuak, eragiten ari dugula gure benetako bizitzan, eta martxan hastea, zuriozun bezala, ez? Norbanakotik, baino kolektibotasun erun zabiatuta.
Bueno, gurutze, mila esker berriz, elkarrizketa hau eskaintzeagatik, zure denboragatik, eta munduko zorte handiena opa dizuegu zure borrokan, mila esker borroka horretan jatuteagatik, zuen egiten duzuna oso garrantzitsua delako. Zuei, bai. Bai, ondo izan gurutze, besarkada bat. Agur. Pasa gaitezen orain Iruñerriko albisteak ikustera. Berriobeitiri dagokionez, irekita dago jadanik kultura, kirol eta gazteentzako 2021 bateko diru laguntzen deialdia. Diru laguntzak eskatzeko interesa duten pertsona eta entitateek apirilaren 12 arte, apirilaren 12 barne, aurkez ditzakete beren eskaerak horretarako inprimakia udal erregistroan goizeko 9:00 arratsaldeko ordu 2:00 aurkeztuz. Informazio osagarria martxoaren 12ko Nafarroako aldizkari ofizialako 58. zenbakian izango da, eta deialdiaren oinarriak jasotzen dituen dokumentuan ere. Bestalde, datorren apirilaren 9an ibilaldi osasungarri berri bat izango da, eta elikaduraz mintzatuko dira. Ibilaldi osasungarriak ordu eta erdiko irteerak dira, oinez, hileko lehen ostiral bakoitzean. Ariketa fisiko eta ohitura onak sustatzeaz gain, osasunari lotutako gai bat jorratzen da ibilaldi bakoitzean. Berriobeitiko osasun kontsultegitik abiatzen dira goizeko 10etan eta aurrez izena eman beharra dago. Gaur, 012 infolokal telefonoan apirilaren 9 ateraldirako. Burlatari dagokionez, taitxitsuan ikastaroa egingo da apirilaren 12tik ekainaren 23ra. Astelehen eta asteazkenetan, arratsaldeko 7:30 8:30, Burlatako udal parkean, eta eguraldi txar eginez gero Hilarion Eslaba ikastetxeko patio estalian. Doakoa da eta izen emateak 676 788 722 12 telefonora edo diversidad abildua burlada korreora bidali behar dira. Beste ikastaro bat ere egongo da, gaztelania ikasten ari diren pertsonei zuzenduta, eta euskararekiko hurbilketa txiki batekin, apirilaren 9tik abenduaren 22ra. Astearte, asteazken eta ostiraletan goizeko 9:30 11:30, Burlatako kulturetxean. Doakoa delarik eta izen ematea ere telefono berdinera eta korreo berdinora egin behar direlarik. Iruñari dagokionez, pasaleku berri bat ezarri dute Etxabakoizeko iparraldea eta hegoaldea lotzen dituena, korridore natural txiki baten bidez. Legez kanpoko baratzek okupatutako eremu publikoa da, eta udalak berreskuratu egin du azkenengo hilabeteetan. Beste alde batetik, herritarren parte hartzeak doako 18 ikastaro eskaintzen ditu Iruileko honetan. Trebetasun sozial eta teknologikoei, gizarteratzeari, tresna parte hartzailei eta kudeaketari buruzkoak. Beste alde batetik, herritarren partaidetzaren arloak eta zentroak 3 eta 30 ordu bitarteko ikastaroak antolatzen ari dira. Herritarrei eta elkartei zuzendutakoak. Horretaz gain, udalak udan labrit pilotalekuko argi halogenoen ordez LED teknologiako argiak jarriko ditu. Udalak aholkularitza kontratatuko du eta Arantzadi eta Sanduzelaiko kirolguneak hobetzeko bideragarritasun azterlana egingo du. Azkenik, Iruñeko alkate Enrique Maia joan den astean bildu zen udaletxeko bulegoan Iruñeko gazte abokatutzaren elkarteko zuzendaritza batzordeko ordezkariekin. Bertan, izan ziren Borja Aiukar elkarteko idazkaria eta Ana Maria Atanasoba mahaikidea. Kaixo egunon, gaurkoan Amaia Martínez Pantojarekin gaude, Piparrika elkarteko kidearekin, eta elkarrizketaren zergatia zera da, 2018tik Piparrika elkartea, Lantxotegi elkartearekin batera, Erasmus Plus proiektu baten parte zaretela, ez da. Baina, bueno, hasi baino lehen, ikusleok jakin dezaten, nahi dut azaltzea, zer den Piparrika elkartea, eta zuek kudeatzen duzuen Alde Zaharreko herri baratza. Bale, hori zerran duzun bezala, duela urte batzuk, 2013an elkartu ginen auzokide batzuk eta nahi genuen proiektu bat osatu nun auzokideak, adin ezberdinetakoak eta elkartzen alginen. Eta bururatu zitzaigun herri baratza egitea. Eta, bueno, poliki-poliki
elkartu ginen eta sortu genuen proiektua, baina ez genuen nun burutu. Eta orduan, gure ideia zen gune bat baratza egiteko, baina ekoizpena etzen garrantzitsuna. Guk nahi genuen hori gune bat elkarri informazioa trukatzeko, egoteko eta jakinduria ere trukatzeko. Elkar trukatzeko. Eta orduan pentsatu genuen herri baratza gure auzoan, hau da Alde Zaharrean, ez genuen produktu kimikorik erabili nahi, eta beti genero ikuspuntua ere hor zegoen, uste genuelako emakumeek asko dakite lurra tratatzen edo, eta baratzaz, eta mespresurik ez ziren onartu behar. Eta hiru ardatz horiekin osatu genuen gaur egun daukagun herri baratza dagola Santa Ana eta Pellejeria, Rincón de la Pellejeria hor artean, hau da, Jarota kaletik sartzen altzen hasiera batean, baino ikusten da bertatik, ez? Bertatik ikusten da, bai. Baino, bota zuten harresi txiki bat zegoela, eta bota zuten udalak erosi zuelako muebles apestegia, eta batu zen Santa Ana plazarekin. Orduan, orain, gure zatia fizikoki ematen du dena baino guk kudeatzen duguna da zatitxo bat. Eta hasiera batean zaila izan zen lekua lortzea, genuen ideia, baino ez genuen nun, eskatu genion udalari, eta zaila izan zen, proiektua kajoi batean ahaztu zen, eta 2015ean udala aldatu zenean, 2016an ja lortu genuen. Zera, Alde Zaharreko lehen herri baratza izan da zuena? Bai. Gaur egun ezagutzen duguna, bai. Hau da, auzokide batzuk erran digute han duela urte pila jadanik erabiltzen zen baratza bezala. Eta, zera, Amaia, esan duzu, azkenean zuek nahi zen dutena bilkura espazio bat, ez? Zela, horretarako, hasierako ideia herri baratza izan zen edo beste ideiarik izan zen duten? Bueno, berehala pentsatu genuen, zer egin dezakegu eta oso berehala pentsatu genuen, baratza bat. Hor, herritik etorri den jendea jakinen dute hirikoek ez dakiguna, erakutsiko digute nola... Informazio trukea esan duzule. Eta lanean jartzeko prest gaude eta eginen dugu, eta batzuk ere nahi genuen konpost egitea. Etxean daukagun, orain egiten dugu bakarrik barazki hondarrak han konpostatzen ditugu, eta erabiltzen da han erabiltzen da, baratzarako. Orduan, 2016an hori udalak atera zen konkurtso bat, olako proiektu bat aurrera eraman ahal izateko, eman ziguten guri, eta hortik hor gaude. Badugu hori kontratu bat, hitzarmen bat udalarekin, beraiek bai lekua eta zenbait material ematen dizkigute, beste hiriko baratzekin banatzen da, ez dakit behar dena, izaten aldira landareak edo izaten alda lurra. Eta zera, Facebookean egon naiz pixka bat begiratzen, lehenez, aipatu dituzu hiru ardatz, Facebookean jartzen dituenak dira auzolana, genero ikuspegia eta jasangarritasuna. Eta horretaz gain, interesgarria iruditzen zait, jartzen duela baratz bat baino gehiago dela, ezta? Horrekin zer esan nahi duzue? Hori, izan da leku bat nun elkartzen garen. Auzokide ezberdinak, adin ezberdinekoak, interes ezberdinak, baino hor badago zerbait, haman komunian duguna. Eta hor suertatu dira harreman politak, jende ezberdina, bestakit,
Aniztasuna, bai. Aniztasuna, bai, baina erran nahi dut, ez gara guztiak betidanik hor bizi garela, edo, bueno, oso ezberdinak. Eta, bueno, gustatzen zaigu hor egotea, bueno, gure auzolanetan bakoitzak dakiena han jartzen zuen eta guztion probesteko edo ez dakit nola esan. Eta bai, lan egin dugu ere zenbait elkarte ezberdinekin. Adibidez orain gaur egun. Astero etortzen da sindrome de Down elkartea eta egiten dute eskaini zuten beraiek nahi zuten zerbait kanpoan eta zerbait elkarrekin egiteko eta guri da etorkigu oso ongi. Behar denean, ez dakit, guk ditugu bankalak lurretik gora eta egurrarekin mantentzen dugu lurra. Eta batzutan hori tratatu behar da. Egurra tratatu behar dela, edo lurra bera mugitu behar dela, edo ez dakit. Laguntzen dizuete, ez? Bai, egiten dute, noiz edo noiz ekarri dute ideia bat, egiten aldugu hau? Horri buruz galditu behar nizun, bai, baratzeko lanaz gain egiten aldu zuen ekimenik, eskoletako aurrak ere eta... Bai, etorri dira bereziki, hiriko eskola ezberdinak, baina bereziki San Francisco eta Dominikaz hurbilen, karo. Hurbil daudela eta izan da oso... Eta ze tailer modukoak egiten dituzu haiekin edo... Hori, zerbait prestatuago edo, segun ze urtearen sasoiaren arabera, ekintza ezberdinak egiten dira. Baita ere egin dugu lan zehar taldearekin, hau da, etorkinekin, eta hori oso polita izan da beti, hori, beti izan da aukera ezin hobea kontatzeko, eta hau zer da, eta nola esaten duzu hemen, edo, eta nola sukaldatzen duzu, eta beste garai batean, orain ja COVID jarri digute hemen, eta ezin da, baina egiten genuen auzolana bukatzen zenean, hor bazkaldu elkarrekin, oso leku, bueno, polita da eta atsegina, bai. Erran nahi dut, baino egoteko ere, lasai, udan itzalean. Eta zera, galdetu nahi zuen, zenolako harrera izan zuen Alde Zaharrean zuen herri baratzak? Egin genuen... Jende gehiago parte hartzen duela, denbora pasahala eta... Hori, lekua lortzen genuen bitartean, egin genuen, deitu genuna Turhuerto. Turhuerto? Izan zen, lorontxi handi bat, gurpilekin, eta joaten ginen dendaz denda, denda bakoitzan aste bat edo, eta landare batzuk eta lore batzuk, eta gure informazioa, nortzuk ginen, zer egin nahi genuen, oraindik ez lekua ez egoen, ez? Eta horrela, bueno, pizka bat gure ideia zabaldu genuen. Eta etortzen dena beti ongi etorria izan da, eta ez dakit, ematen du oso aukera ona, jendea sartzen da, kuriositatez, ikustera zer den, eta hor dagonarekin hasten da... Edo nor sar daiteke... Edo nor sar daiteke, eremu publikoa da. Gu gaude, asteazkenetan eta ostiraletan, arratsaldez hori ziur, eta gero beste egunetan, lan gehiago dagoenean joaten gara maizago, edo... Eta, bueno, jende ezberdina egon da, gero ere, adibidez, galdu dugu zenbait pertsona, gero beraien auzoan egin dutelako. Alde Zaharretik kanpokoak ziren eta edatu dute, bueno, hori ez dituzue galdu, ez, edatu duzue zuen ideia. Hori da, ideia zabaldu da, eta badaude baratza gehiago. Eta, bueno, orain bai, hitz egingo dugu, Lantxotegi, Berriozarko Lantxotegi elkartearekin batera, parte hartu duzuen Erasmus proiektuen, ezta? Bai. Eta kontatu ere Amaia nola hasi zen, irakurri dudalakoten eta ikuslei gustatuko zaie, kuriosoa da. 2017an, hori, peregrino alemaniar pare bat pasa ziren Jarauta kaletik eta sartu ziren, eta hau zer da,
Eta hor zegonarekin hasi ziren hizketan eta kontatu zieten gure proiektua eta zer egiten genuen eta nola, eta batez ere emakume hau ute flipatuta geratu zen eta hau zerbait egiten aldugu elkarrekin eta pentsatuko dut, eta ja, kontaktatu gintuen, bueltatu zenean. Eta orduan, gu bitartean elkartu ginen ere Lantxotegiko jendearekin. Lantxotegi hemen Berriozarren bertan daukate egoitza, eta beraiek egiten dute lan gazte eta aurrekin, eta badituzte zenbait proiektu ezberdinak, eta dira, instituto bezala. Hezkuntza da beraien lana. Eta bazuten ere, proiektu, beraien grado bat da grado ertaina, eta da lorezaintza. Orduan, elkartu ginen beraiekin eta proiektua osatu genuen, eta jase ginen Erasmus proiektu honekin. Erasmus Plus ezaguna da gehiago hori institutotik, unibertsitateetan eta bai. Baina badago ardatz bat dela hori, elkarteak elkar ezagutzea Europan zehar. Orduan guk elkartu ginen, beraiek izan zuten, Alemaniakoek, izan zuten bilera bat Italian, beste proiektu batekin, eta hortikan kontaktatu zuten Poloniako batzukin, eta osatu zen taldea. Poloniakoek hartu dute koordinazio lana, eta izan gara 5 herrialde, Noruega, Alemania, Polonia, Portugal eta gu. Eta bakar batek, Alemaniakoek, badute baratza proiektua, baina guztiak izaten genuen amankomunean intergenerazionala edo ikuspuntua, eta askok egiten dute lan etorkinekin, guk egiten dugun bezala, bai guk piparrikan auzolanen bitartez beti, eta gero zehar bitartez etorri diren batzuk edo Flor de Afrika edo elkarte ezberdinekin egin ditugu auzolanak eta gero baskariak eta harremana sortatu da, eta batzuk geratu etortzen dira, dira bazkideak. Eta Lantxotegi badu hori, lorezaintza gradoa, eta badu proiektu bat hemengo erretiratuekin. Egin zuten etxape, terraza ezberdinak eta terraza loreduna. Eta oso harreman polita dute udalarekin egiten dituzte proiektu ezberdinak, eta biak sartu ginen hortan, eta orduan egin duguna izan da bidaiak beraien herrialdetara, beraien proiektuak, beraien ekintzak ezagutzera bertan, eta beraiek etorri behar ziren onera, bukatzeko proiektua. Azkeneko fasea Iruñan zen, ez da? Pasaren maiatzan. Iruñan, maiatzan. Guk pentsatu genuen maiatza momentu polita delako baratzarako, eta baita ere Alde Zaharrean azken asteburuan esaten dugu auzokideen eguna. Orduan aukera polita ere ezagutzeko, auzoa beste modu batez. Baina zen izan dugu. Covid heldu zen, maiatzetik pentsatu genuen, urrian ja argi genuen, eta egin dugu Zoom bitartez. Eta nolakoa izan da, esperientzia? Oso aberasgarria, ezagutu ditugu proiektu oso ezberdinak, gu izan gara elkarte bakarra edo entitate bakarra Borondresek aurrera eramaten dutena,
beste elkartea dira beti instituzionalak, badute proiektuak egiten dituzte eta dirua jasotzen dute beraien gobernutik, udaletik edo Europatik. Eta, adibidez, joan ginenean Noruegara da beste maila bat, petrolio dute, ez dakit, eta, benetan, eta joan ginen lehenengo eguna, elkartuko gara hizkuntza eskola, edo nun beraien egoitzan ematen dute eskolak hori, noruego edo ingelesa biak ezagutzeko. Eta ailegatu ginen eraikin batera ematen zuela. Gaztelu bat, ez igual. Ez dakit, El Corte Inglés edo... Bai. Kristales bete eta oso handia, eraikin osoa beraiena zen, eta, klaro, ez zen guk duguna edo lantxotegik duena. Eta, hori. Eta, baino, beraiek benetan miresten zuten guk egiten genuna. Guk beti pentsatzen gurera etorriko direnean, baina, desioan geratu dira penatuak, ez etortzeaz. Eta, ja erran dute, izan behar bada gure kabuz edo, baina joanen gara. Intentzio daukazue ezin duzue egin izan ez, baina aldenean... Guk ja bukatu nahi genuen eta behar genuen proiektua, baina jakina etortzen badira, gonbidatoa daude eta bertan ikustea beraiek ere eskertuko dute. Nola antolatu zineten bidaia horiek egiteko eta taldeak antolatu ziren bidaia bakoitzera? Hori zegoen ja, etorri zen proiektuarekin batera, 4 pertsona joaten ahal ziren, karte bakoitzetik, orduan guk beti joaten ginen 2 lantxotegikoak, 2 peperrakoak, eta gure kasuan, lantxotegin hartu zituzten 2, eta horiek joan dira beti, leku guztietara. Eta gu borondrezak gara guztiak, eta, ahal zuena, sortu genuen talde komisio bat, proiektuan egoteko, eta joan gara, errepikatu gara, baina ez beti bikote berdina. Eta normalean egiten ziren 3 egunez bilerak. Egun bat ailegatu, arratsaldean harrera ezagutu lekoa, hurrengo egunean egun osoa lana zen gure esperientziak partekatzea, bertako zerbait gehiago ikusten genuen, eta azken egunean lan pixka bat gehiago pentsatu behar genuen, liburuzka izan ere egin dugu liburuzka bat, liburuzka praktika ona. Praktika honen liburuzka bai. Bakoitzak aukeratu ditu beraien 2 ekintza azaltzeko. Guztion, herrialde guztietako elkarten artean egin duzue liburu hori edo? Hori da. Dira 10 ekintza. Herrialde bakoitzak 2. 2 azaldu ditu. Eta hori, gero difusioa nola, erabaki behar genuen, ea nahi genuen fizikoki liburu bat, edo zerbait nola egin, gero nola ezagutarazi, eta bestea zen, pixka bat neurtu nahi genuen, proiektu bakoitzan, ze eragina izan du beste esperientziak ezagutzea. Eta zera, praktika honen liburu hau zein arlotakoa da? Zuek egiten, edo... Karo, entitate bakoitzak erabaki du zer. Eta 2 ekintza bakoitzak arlo desberdinetakoak dira, edo... Hori da. Adibidez, Noruegakoek hartu zuten hori hizkuntzarena, hizkuntza eskola. Hizkuntza eskola diot nik ez dakit nola deitzen zuten. Eta beste bat deitzen zela Fox Met Fox, elkartzen zuten, bertako elkartea dago Noruegan hegoaldean, eta da herri txiki bat, Arendal.
Eta baino etorkinak hartzen dituzte. Orduan, hartzen zuten liburutegia zoragarria, egurrez, bueno, oso polita. Eta han elkartzen ziren astean behin, kafe hartzera, bertako pertsona bat izaten zen, ez dakit, liburutegian bertan egiten zuela lan eta etorkin bat, edo harakindegikoa eta etorkin bat, eta, bueno, bazuten ratotxo bat hitz egiteko. Bai, bilatzen zuten, jendea, kurrikuluma edo, eta ikusten zutenean, honek, ez dakit, musika egiten du, eta beste honek ere, elkartzen zuten, pizka bat bilatzen zuten zerbait amankomunean izatea. Hori Noruegan, eta hori da saltzen dutena. Portugalen egiten badute erretiratuendako unibertsitate bat, eta dantza klaseak, eta digital proiektu bat, non elkartzen da gazte bat erretiratu batekin, eta edo smartphone erabiltzea erakusten diete, gazteek zaharrei, edo ez dakit, korreoa interneten bidaltzeko edo navegatzeko interneten. Benetan anitza da proiektua, oso heterogenea. Ideia zen, nik nire elkartearekin egin nahi dudala zerbait, eta ez dakit nola hasi edo eta hori begiratuz, hau egin dute, eta hori erabiltzen alduzu, dagoen bezala kopiatu, handitu, zati bat hartu. Elkar laguntzari begiratutako. Bai, erakustea proiektu ezberdinak egin direla, eta frogatuta dagoela, erabiltzen aldirela, erran nahi dut, funtzionalak direla, edo aurrera eramaten direla, eta hori, hori. Eta zera, argitaratu egin duzu, praktika honen liburu hau, edo ikusleok jakin dezaken interneten? PDF-en, eta bai, inor interesatua balego, bidaltzen aldigu korreo bat eta bidaltzen dugu. Badugu, ingelesez, guztiek, herrialde guztiek egin genuen ingelesez eta gure bertako hizkuntzan. Eta guk nahi genuen bai euskaraz, bai gaztelaniaz egitea. Dirua zen oso justo. Orduan, bi hizkuntzatara itzultzea, eta baino gure, buru gogor jarri ginen, eta nahi genuen, planteatu genuen, guk bi hizkuntza ditugu, eta berehala noregakoek erran ziguten. Lasai, guk ingelesez utziko dugu, ez dugu itzuli behar, orduan beraien diruarekin egin dugu euskarara ere, orduan badugu euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez. Eta Alemaniaraz ere badago, Portugalek ere badu berea, eta polakoz. Beraz, lortzeko Piparrika elkartearekin kontaktuan jarri, ez da? Eta esan nahi baduzu korreoa kontaktuan jartzeko? Korreo da huerta @gmail.com. Perfecto. Huertoaldezarra. Eta zera, Maia, ze onura izan du zuentzat elkarte bezala, herri baratzarentzat esperientzia honek, parte hartutako proiektu honek? Bai, guk ikusi dugu, alde batetik, hori da gehiago gure autoestimarako esatea, egiten duguna, benetan, Europan, erran digute, Europan ez, Europa izateagatik, baizik eta... Mirespena jaso duzu, beste guk ikusi dugu zer egiten duten eta ze maila daukaten, eta guri ere beraiek bueltatzea, zuen proiektua, beraiek batez ere baloratu dutena, azpimarratu dutena izan da, beraiek beti hartzen dutela proiektu bat, ez dakit nolabait jasotzen dute, egiten alduzue hau, edo. Eta guk hasi gara, ez dakit herriak egin du. Guk
ez dakit, arrunta garenok edo jende arrunta pentsatu genuen zer egin, eta gero bilatu dugu nola edo instituzioekin nola harremantzen ginen, eta hori baloratu digute pila bat. Eta, klaro, izan da pixka bat pentsatzea, egia da, egiten duguna eta ze ongi. Eta gero, bai, zenbait ideia hartu ditugu, bilerak nola antolatzea, edo hori, bai, eskarmento handiko jendea izan ere beraiek bizi dira hortaz. Bilerak egiten, proiektuak osatzen, aurrera eramaten, eta hortikan hartu ditugu ideiak ere, bai. Eta zera, honen ondorioz beste mota honetako beste proiekturen batean parte hartzeko intentziorik daukazue, edo... Pues, claro, guretzako izan da lana. Bai, bueno, 2 urte, ez? 2 urte baino pixka bat. Eta hain zuzen ere proposatu ziguten, ja beste proiektu bat, eta geratu gineago... Lasai, ez? Itxoi pixka bat. Momentuz ez. Bai. Osea, orain zentratuko zarete bertako lehenengo lanarekin, ez? Bueno, bai, esperientzia horretatik igual hartu, ez? Eta aplikatu honetara. Bai. Eta, bueno, ja, bukatzeko Amaia, elkarrizketatu guztiei uzten diegu mezu libre bat ematen. Hemen dauzkazu kamarak, así que orain daukazu momentua esan nahi duzun edo zer esateko. Bueno, gure proiektuan ekintza ezberdinak egiten ditugu, ez da bakarrik baratza komentatu dugun bezala, adibidez, gaude red de intercambio de semillas, elkar trukatzeko haziak, bertako ideia da bertako haziak, eta, bueno, gauza da, agian pentsatzen duzu, baratza bat niri, baino da, baratza bat baino gehiago, harremanak daude tartean. Ez da baratza, herri baratza da. Herri baratza ditzen diogu, bai, gustatzen zaigu gehiago, herri baratza. Eta Iruñeko Alde Zaharrean bizi bazara jakina onetorria, baino beste leku batetik etortzen bazara, hor lan egiteko prest baldin bazaude, edo ez dakit, zure ekarpen guztiak onartzen ditugu, eta gonbidatzen dugu jendea etortzera, eta gero, egun batean, Alde Zaharrera joaten bazarete, beste agian, ez dakit, beste momentu batean, eta lasai egoteko oso leku atsegina da. Eta, bueno, hori, gonbidatzen dugu jendea etortzera, ideiak ekartzera, parte hartzera. Hori da. Espero dugu animatzea ikusten gaituztenek. Bueno, Amaia, mila esker zure denboraren gatik, eta plazer bat izan da. Bai, berdin, mila esker. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.